Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Urre eta Lur saio honetara. Gaurkoan sagardotegi baten barruan gaude, hola sagardotegian, eta bertan sagardoaren inguruan solastuko gara. Denboraldia bukatu da, baina badakizue sagardoa botilan ere urte osoan edaten alda, eta lehenbiziko atalean gurekin Unai Agirre izanen dugu eta berarekin Euskal Sagardoaren deituraren inguruan solastuko gara, baita ere berak azalduko digu pixka bat sagardoaren inguruan egiten diren kata desberdinak, nola izaten diren, eta ze berezitasunak izaten duten sagardo desberdinak, eta ondotikan, hola sagardotegiaren barruan ere, Iñaki Behingoetxearekin egonen gara, berak balorazio bat eginen digu nola joan den denboraldia, eta ze aurreikuspen duten, hola sagardotek aurrera jarraitzen du, eta bereiek ere eguneko menua eta ematen dituzte, eta ze aurreikuspen duten aurtengo denboraldirako, ea frutarbolak eta nola dauden horren beste urarekin, eta beste zenbait gauza. Esan bezala, hemen gaude Unai Agirrerekin, bera Euskal Sagardoa jatorri deiturako koordinatzailea dugu, eta bera aski ongi azalduko digu pixka bat proiektu honen nondik norakoak, proiektuak ametsak ere egi bihurtzen dira, eta hor dugu adibide garbia. Unai, xeia dastatzen ari gara, pasan urteko uzta ja botilan, Euskal Sagardoaren uzta, eta pixka bat, proiektua nolatan hasi zen? Urte askotako lan baten ondorio da, nahiz eta bi uzta damazkin, aurretikan bai sektoriak eta beste zenbait jendekin dako lan handi baten ondorio da. Aspalditikan, ni sektore honetan lanien hasi aurretikan ere 2000 urtean jabazeon interes bat, jatorri deitura bat ateratzeko, orduan bertan bera gelditu zen, gero aurreago, zenbait sagardotegik horra apustu garbi bat egin zuten bertako sagarraren alde, eta garai baten Eusko Labela ere gontza merkatuan, baina garbi zegona zen jatorri deitura oizala helburua, eta aseratikan garbi esan zuten, eta apustu hori intzutena baino oraindik eta ere sektore zabalagoa zen jatorri deitura bat apoiatuko zuena edo babestuko zuena. Ordu 2016 urtean pixka bat administrazioaren laguntzarekin eta sektoreak ere ahalegin handi bat da, unifikatu zen pixka bat sektorea proiektu honetan, eta lortu ahal izan gendun 2016 uztan, ja 35 sagardotegi Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabakoak proiektura inguratzea, eta 2017 uztan beste 13 batu eta 58 sagarotegi daude, 250 sagar produktore, ia 700 hektarea, ja gorpuzten nahi proiektua, eta ibilbide baten hasera dela esango nuke. Nik lan asko eginaren ondorio, baina hendik ibilbide baten hasera, eta honek bide luzea dauka. Horrekin balorean jarri nahi da bertako sagarra, balorean jarri nahi da bertako produktua, erakutsi nahi da ze sagardo egiten den, ze kalidade duen, jendeari erakutsi egin nahi zaio berriz ere sagardoaren kultura, eta bide berriak iriki nahi dira. Orduan, nik uste dut badauko etorkizuna nondik abiatu bai. Hori da, badakigu sagardoa oso estimatua dela, euskaldunen artean eta euskaldunak ez direnen artean ere, eta beti ere ez, baino sagardoak dirua mugitzen du, bat denboraldiak ere, eta horrek dirua asko mugitzen den lekutan, badakigu arriskua sartzen dela, ez? Eta horren adibide garbiak, kanpotikan hasi ziren zenbait sagardotegik sagar asko ekartzen, batzuk atzerritik ere, eta azkenengo nahi duguna da ez euskalduna gara, bertako produktuak estimatzen ditugu, baina bertakoak. Ez produktua izena bertakoa duna, baina barrenin kanpoko sagarrekin adibidez, ez? Eta hori da, ez pixka bat borroka bai konsumitzaileak ere kontzientziatu behar dena, jakin behar dula gauzak balore badutela, balore ordaintzen dela, eta danak elkarrekin eskuti joan, ez? Bai, behar bada hor kritikoak izan beharko genduke sektore barruan ere, egia da sagardotegia mugimendu pixka dutela, baina historiara atzera joango bagina sagardoa hemen oso gauza garrantzitsu izan zen Euskal Herri guztia, baina gainbera etorri zen, industrializazioekin da beste gainbera etorri zen, eta gelditu zen oso foko txikitan eta oso baserritan norbeak berentzako egiten zuen gauz bezala gelditu zen, eta gero horren pixka bat berriro buelta etorri zen, hosteleroak eta tabernariak eta sagardo eske bat hasi zalako
Eta hortikan sortu zen berriz ere txotxa deitzen dioguna, sagardotegitan jatea, eta hori guztia oso ondo etorri zaio sektoreari, baina behar bada horren fokatu da indarra, ez? Eta azken urteetan nik uste dut produktua berari behar dan garrantzi ez zaiola eman. Ez kontsumitzaile aldetik, baina ez da sektore aldetik ere. Eta orduan nik uste dut pixka bat sektoreak, produktuak, milaka urteko gure produktuak pausa hau eskatzen zigun, ez? Eta horretik esan nahi dela, hasiera bat, ze nik uste balorean jartzen nahi gela berriz ere historia guzti hori gure sagarrak, gure sagar motak, sagardoiteko oso bereziak, hemen bakarrik egiten dianak, izan ere, guk 115 sagar mota ditugu jatorri deituran onartuak, danak euskal izena dute, osea, hemen milaka urtetan baserriz joan den, hobetzen jundian adia, eta gaina, lurralde desberdinetan, Euskal Herri barruko lurralde desberdinetan, badaude Araban, badaude Bizkaian, badaude Gipuzkoan, badaude Nafarroan, badaude iparraldeko herrialde guztitan sagardoiteko sagarrak. Eta hoi, nik uste dut hoi zor gendula, eta nik uste dut apustu handi bat daukaula bain, balorean jartzea gure produktua, ze nik uste dut sagardoa bera botellen eta horren konsumoa, ari da poliki gora, baina beste irudi bat eta beste modu baten joan behar du aurre honek. Garai hauetan gaineaz, teknologia oso aurreratua da, eta ez, orain dela ez egite 200 urte egiten zen sagardoa. Eta gaur egunean lortzen alde maila eta kontrolak eta zuzer ikusirik ez. Ni hor, orain dela 200 urte, orain dela 200 urtekoa eta oraingoa. Hemendikan 200 urtera ikusita gaurko teknologiak ez dakit zer irudituko. Nik pentsatu nahi dut orain dela 200 urteko sagardo on bat oain ere ona izango litzakela, eta oraingo sagardo on bat hemendik 200 urte ona izango dela. Eta askotan gaina gauza ziklikoak izaten dira, orain elaboratzen da ez dakit nola, nahiz eta prozesua berdina den, teknologiak uste dizkio gauza batzu, baina seguru asko, garai bateko sagardo horren bila gero jende bat hasiko da, eta beti horrela da, orduan. Sagardoa, gure sagardoa duen gauza hona da, berez legez gainera, sagardo naturala da, eta horrek oso gauza estuak ditu, alegia da sagarraren muztioa, eta muztio irakina edo hartzitua izan behar du. Ezintzaio ez teodosik añaditu, ezintzaio azukrerik añaditu, ezintzaio urik añaditu, orduan, teknologiakin jokatu lehike, hotzarekin, gero eta makin hobeak daude, aldala eta oxigeno gutxi hartzen zaio, sagarra bildu ere aldan puntu honenean egiten da, baina prozesua bera da, orduan, hor da, nik usten dut magia eta lehen hona zana, lehen oainera hona izango litzake eta oain hona danak gero ere bai. Euskal sagardoak azkenean jatorri deituran dagoenak, ez da aski esatenik, sartzen naiz, zuen deituran horratzetik da gero kontrolak badire, bete beharrasko, zeintzu ire orokorki bete beharrak eta pixka kontrolak. Jatorri deitura lehen esan den bezala gure helburua botella da edo enbasatutako produktua bai, naiz eta kupeletan ere probatzeko aukera izango den. Orduan, ni prozesua esplikatuko dut. Jatorri deiturak egiten duna da hasi sagaztitik eta botellaraino prozesua kontrolatu. Bertako sagarra dela, ez bakarrik bertan egina, eta bertako sagar klaseekin egina, eta horrez gain kalidadeko produktua dela. Orduan, sagardotegira etortze ganean kasu hontan holan gaude eta holak 100% dauka bertako eta jatorri deiturara izendatutako sagarrez egina, orduan ez luke prezintatu beharrik izango kupelak, baina beste sagartegi batera joango baginat, ez balekak 100% ikusiko genduke nola kupelak prezintoa izango duten, ez? Prezintatutako kupel horrek ez du esan nahi jatorri deitura danik. Jatorri deiturara bideratutako sagardoa da. Olaren kasuan berdin, hemen dauka jatorri deiturara bideratutako sagardoa. Nahi bali modu botellan jatorri deiturarekin atera hau da, edo kapsula gorria, edo sagar gorriarekin atera, deitu behar du kalifikatu nahi dunean, etortzen gara jatorri deituratik muestrak eramaten ditugu, eta muestra horrek fisiko-kimikoki eta kata batean, organoleptikoki kata batean, pasa behar du, bai fisiko-kimika eta bai organoleptikoa pasa beharra dauka, eta okeia edo baiezkoa etortzen zaionean, botellaratu izango du euskal sagardo bezala. Horrekin zer lortzen dugu, arrastoa garbi eukitzea, kalidadea bermatu izatea eta konsumitzailei ematea, egitan bertakoa eta kalidadezkoa den produktua. Egia da, gero hor abanik oso zabala dagoela, eta hori ere errespetatu egin nahi dugu. Sagarotegi bakoitza dauka egiteko bere modua, eta hori errespetatu egin nahi dugu. 58 sagardotegik sagardo desberdina dituten, eta sagardo naturala izan eta antzekotasunak izan, baina bakoitzak bere eskola du, bakoitzak bere klientela du, bere bezeroa du, eta hori ere errespetatu egin nahi dugu. Euskal sagardoa, batipat Euskal Herri mailan edateko sagardo bateria dena dere, baina zuek ez dituzuen mugak izten, ez? Euskal Herritik kanpo ere, arrakasta izaten modu sagardoak zertaz ez? Bai, hombre, sagardoak bere, ateak zabalik daude, gertatzen dena, produktu txikia da, alegia sektore txiki bat gara, eta guztira Euskal sagardoak 2017 uztan 4 milioi litro egin ditu. Guretzako asko dira, baina berez ez da asko. Eta, karo, kanpoko mugak eskatzen du volumena, baina egia da, poliki-poliki jendea probak egiten nahi dela, bai? Bai, estatu mailan, naiz Espaini, naiz Frantzi mailan, baina baita ere, kanpora ere ari dira batzuk probak egiten oindik kanpoago, izan lehike estatu batuetara, Inglaterrara, baina beti kopuru txikiagotan. Eta
indarra izan ezkio hori promozionatzeko produktua gustatzen da. Baina egia da, egin behar dela. Eta gero pixka bat jakin behar da, beste merkatuek naiz eta gustatu euskal sagardoa pixka bat haietara egokitu behar dela. Ez, jakin behar dugu, hemendik kanpora joango bada sagardo, igual egongo dela 2-3 urtean inork edan gabe eta gero edango dela, orduan estabilizatu behar dugu zerbait produktua, edo ez dakit, badaude herrialde batzua bestelako produktu batzuk uste dizkienak, guria oso produktu naturala da eta oso berezia hemen ingurun egiten den sagardo modu bada. Baina, bueno, ateak irikitzen nahi dira eta nik usten dut bide honetatik askoz gehiago iriki genitzazkela. Beti ere ardoarekin kata desberdinak egiten dira, eta sagardoarekin ere, euskal sagardoaren barruan ere, zuek egiten dituzue kata bereziak, gu lehengon baten ere hurbildu ginen Irunera, eta han izan du ginen ere zuekin batera ikusten sagardoa nola dastatzen den, zer nolako esperientzia izaten da hori eta jendeak nola hartzen du? Hombre, oso ona nik uste ze jende ez dago ohitua. Guk egiten deuna, hemen joku handi ematen digu egun da 15 sagar motarekin egiten dugu sagardoa. Holak erabiliko ditu 12 eta beste batek erabiltzen beste 12, normalean koinziditzaute 8 bat sagar motak, baina gero desberdintasun handi daude. Elaborazioan eta sagarretan. Orduan, baditugu sagardo arinak, baditugu sagardo gorputz dutenak, baditugu sagardo gaziak deitzen diogunak, baditugu mikatzagoak, baditugu gozo puntu bat eduki lezaketenak, baditugu urtebetekoak, 2 urtekoak, joku handia daukagu produktuan barru. Eta jendiari ezagutaraztea oso interesgarria da. Zen momentu honetan guk bi merkatu ikusi ditugu momentu honetan barrura begira oso interesgarrik dianak. Bat, distribuzio antolatua eta linealak, eta hor lan handi bat egin dugu, sagardo asko egon dedin, jendeak, jatorri deiturako sagardo egon dedin, jendeak aukera izateko erosteko. Eta bigarren pauso ematen ari gara osteleritzara, ez? Eta osteleritzan ere, ze gertatu zaigu baina arte, egon lehizkela 7 garagardo, 5 ardo eta sagardoa. Eta sagardoa gaina normalean, nola, orduan guk nahi duguna da, hau aldatzen joatea, alegi euki ditzala sagardo desberdinak eta izenekin euki ditzala, beti jatorri deiturakoak eta kalitatekoak. Orduan, hortarako erakutsi behar diogu, bai kontsumitzaile, baina baita hosteleroari ere, sagardo desberdina daudela, produktu desberdinekin desberdin maridatzen dutela, eta pixka bat horren informazio eman. Guari gara jatorri dituratik, baina gero sagardo gilebeak ere lan handia bat egin behar dute horratzetik. Eta hori da gure apustua, urte hauetan. Kata horretan ondu ginelikan, ezukin batera beste lagun bat bazen, eta sagardo honek badu kibi zaporea, gero oso kuriosa, ez guk edaten ditugu sagardoak ona dire, baina ez gara gai lotzeko ze zaporekin, ze usaiekin ez, orokorki ze usai da zapore? Horre abaniko zabal bat zabaltzen da ez, eta askotan erotur ez behar izaten, baina sagarrak azkenean, naizta sagarra izan, lurrinak normalean beste produktu batzuen lurrin igualak eukitzen dituzte, orduan horretik esaten denean ez, sagardo honek, produktu honek dauka pomelo usai hartzen dio, pomelo usai ez du, baina pomeloak duen usai bera du, alegia sustantzi bat dauka, baina hori da pixka bat kataren jokua, baina hoi haine garrantzitsua nik uste hoi erakustea dela sagardo mota bakoitza ze produkturekin oso ondo ezkondu liteken. Eta hori da jolasak guk egiten duguna baina herri gabiltzana, sagardo biziago bat aterako dizuet eta bera jarriko dizuet produktu gazi batekin, antxoila batzuekin edo gilda batekin. Gero aterako dugu sagardo gorputza handigoko bat eta esparragoakin edo alkatxofakin maridatuko dugu. Gero jarriko dugu sagardo ekilibratu bat eta haragiarekin egingo dugu, gero arraiarekin egingo dugu, gero postreekin. Orduan ikusteak gama desberdinak daudela eta jatetxe batean balio lezaketela edo taberna batean ere, poteoko sagardo bat, edo pintxo, grasadun pintxo bat jaten denean, edo pintxo harin bat jaten denean, joku desberdina ematen dula ez. Eta hor guztiak, gero kata hortan eragina du, lurrintzu izatiak, edo gorputza handiko izatiak, eta hori da bizkatera ikusten duguna. Sagardotegi beraren ikuspegia nondik doa, berak ere sagardo mota desberdinak egitea eta garbi identifikatuak, edo ez nahi dut sagardo estandar bat, orokorki jendeari gustatzen zaiona eta aurrera. Denetik dago, eta hor bakoitza bere eskola du, eta danak dia gainea oso zilegi, batzuk nahiko dute gama bakarra euki, eta beste batzuk desberdina. Egia da tendentzi bat badagola, eta hau logikoa da, eta gainera, nik uste oso pozgarria dela, sagartegi bakoitza produktu bat baino gehiago ditula. Izan lehike sagardo desberdinak eukitzea, izan lehike sagardoaz gain, sagarraren deribatu desberdinak eukitzea, izan lehizke muztioak, izan litezke apardunak, izan litezke, inkluso ez dakit, forzatze banazu baita sagardultzeare ez, baino produktu desberdinak, eta hori da nik uste etorkizuna. Eta poliki ikusiko ditugu sagardotegi desberdinetan gama desberdinak ateratzen, ze produktuak ematen du guztirako joku ematen dut. Esaten dugu bezala, hainbeste sagar desberdin eukitzeak eta lana hain ondo egiten jakiteak aukera ematen du. Oain arte sagardo mota bat egin da, baina ikusten dira gama desberdinak sagardotegitan.
Bai, konsumitzaileak nahi izaten du ez, igual denda batera joan, sagardotegi bateko sagardo botia bat hartu, ura gustokoa du, eta bigarrena ireki, eta zerikusirik ez izatea ez dute asko gustoko, ez nahi izate dute pixko bat, bueno, gustatzen zait sagardo hau, eta erositudan 5 botila hauek izan daitezelak, berdinak ez? Hombre, hori ez da gertatzen, alegia zu normalean sagardotegi bateko sagardo gustatzen bali mazaizu egia da, uztatik uztara eta momentutik momentura zerbait aldatu lehik, baina normalean sagardotegi horrek saiakera handi bat egiten du bere linea mantentzen. Horrek ez du esan nahi eduki lezakenik urteko sagardo bat eta saldu lezakenik 3 urteko sagardo bat edo apardun bat eta baina zuk eroste bali mazu urteko sagardo normal bat, normalean antzeko linea eramango du eta hori bai saiatzen dira berak linea hori mantentzen, ez? Baina produktu desberdinak izatea oso interesgarria, edo muztioa, diozain polik ari dira sagar muztio bateatzen eta pasteurizatua, produktu oso erresa da, oso ona da, izugarrizko kalitatea du, ze begira ze sagarrekin egiten dugun, gustatzen da, edo apardunak leku bat egiten, edo ez dakit izotzezko sagardoak esate zaiona, edo inkluso patxarrak eta hori gutxixo konsumitzen dira, baina egiten dira, horrek asko irikitzen du abanikoa. Euskal sagardoak badu balore bat, eta balore hori lehen esan dudan bezala ordaindu behar da, ez? Hori ere merkatuan ikusten da, ez? Azkenean baten batek esan du, jode, baina hau garestixo martziok. Ez, baina badu bere balorea, ez, bere kalitatea eta kalitatea ordaintzen da, ez? Nik ez dut uste sagardoa garesti da, honik ez da euskal sagardoare. Beste gauza bat zer patzean otiugean eta prezio hortan zer eman diguten oain arte. Orduan, momentu honetan sagardoa ez da produktu garesti bat, daukan prozesu eta daukan kalitatea ikusitan ikusten merke daola. Beste gauza bada gero, ez dakiz establezimentutan kargatu dezaketena, baina gaur egun gure patrikak ondo onartu nezaken preziotan dago. Eta noski, zerbait nahi balen badegu prezio bat izan behar du. Sagardoa ala ere, bedozein ekonomiatara egokitzen da produktua da, euskal sagardoa beste sagardo batzukin konparatu zerbait garesti gogon leike, lehenengo sektorea ordaindu behar dalako, sagarra ordaindu behar dalako, eta prozesu guzti horren, eta kalitate berme hori dana ordaintzen joan behar dalako, baina, ez da, nik uste oso prezio asekibletan daula, eta lortze bali badugu konsumitzaileei erakuste horren atzean zer daun, eta gustatu araztea ze oso ona dago produktua, ez dut uste prezio arazo bat izango danik. Eta horrela, badakizue dauneko ja espalditxotik, euskal sagardoa ja saltzeko dago, edozein dendatan, edozein sagardotegietan, eta guk bertakoa maite dugunak, eta zuek ere noski, badakizue zer egin. Aurtengo udaberri bukaera hau, udazken eta urte osoan zehar, euskal sagardoa lasaiarren edan, gainaz aurten azkarki sagardo bada, eta espero du ere, helduen urteko uzta polita izatea. Unai, eskerrak berriz ere zuri, bertaratzeagatik, hola sagardotegira, eta segi borrokan zuen proiektuarekin aurrera, danon hobe beharrez bai da. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bestek diotena, niri bosta xola, benetan maite dudana, bapo sentitzea da, harin bizitu, asko sentitu, egin kasuta eman, posizuk eraldazazu. Hola, sagardotegian jarraitzen dugu, eta nirekin Iñaki Bengoetxea. Iñaki, txotx denboraldia bukatu zenez, maiatza ondar hortan, eta guain beste gauza batzueri begira, beti ere sagasti eta sagardoaren inguruan lanean, eta ezagit zer nolako denboraldia joan den txotx denboraldia urtengoa. Azkenean arrastaka urten konplitu dugu, eta nahiko ondo jonda. Antzeko, numeru hau bentsatu antzeko gate die eta hortzen, konten, mantentzen gen bitartien. Zuek ere, urtarrilean hasten zarete ez, eta beti ere luzatzen duzue, maiatza ondar arte ez? Beti urtero egin dugu maiatza ondar arte, gero kantofari egin da bukatzen dugu, eta gustora saiatzen gara pixkat gure giroa jartzen ere, eta jendia ibili da, bakizu, urtero mantentzen gen bitartien konten, ez dago gehiago eskatzik. Jendeak, sagardotegira etortzen delekan pixkat oiturak hasi dire aldatzen, egunaz gehiago etortzen dira, leheno astezera asko etortzen zen, nola bizitu duzu aurtengo denboraldia? Hemen ikusten da gero eta gehiago famili giruan, batez ere aste buruan ikusten zu larun bat aiguardik eta igande aiguardik, famili giruan jendea umeakin eta normala ikusten dunik, gazte jende hori hola etortzia. Eta gero, bada beste gaztexo jende bat, multzo bat, larun batak gauean, edo nahi duna, trikititxa egin, eta ambiente pixkatian, ez? Parranda giroan. Eta gero, helduak, horiek pixkat bajatzen nahi die, aste uneko lehentzien sagardoteiko gizonaik.
ja hori kribatu da asko, bajatu da, eta, bueno, segitzen dugu handik, zertik badagoloko jende batzuk nahi dutena lasai etorri, sagardua probatu, edan, eta lasai honez. Baina hori pixka bat kalmatu da. Eta aste burutokoa segitzen du bi modoitan, bi eroitan. Sagardua bestela, kupelan delikan, txotxirekeran dastatzen den sagardua, eta pixka baia maiatza ondar hortan edaten den sagardua kupelatik, asko aldatzen da. Bai, maiatzan ondarra arte beti bada kanbio pixka bat, ez? Eta txotxa garaian galtu nozu, ez? Txotxa garaian beti puri-puri izaten, martxua pila hori, gero maiatzan bajatzen hasten da jendea. Ja nahi izaten du udaldeko, ja hasten da kanpori begira, terrazari, ensaladak eta beste gauzak, eta hor larun bat eguarditan, bai, ez da bajatzen, al kontrario, indartu iten da. Baina, denak bere zikloa ditu, eta hoitu gaia horremeste urtean, beren forma hortan segitzen, ez? Eta ez dago, hortan karraitu besteik. Sagardua bere ere aldatzen da asko, txotxirekeratik, denboraldia bukatu arte kupelan dagoen sagardori bera edatea denboraldia hasieran edo bukaeran. Hombre, beti pixo bat, otzaila aldea, ja, hasten da pixat forma gehixio hartzen, sagardo berri xiotie, eta tiernuguak igual, hor urtarrilean, maiatzaldea ja egin xiotie, baina gaur da neun ez pentsa, kanbia handi, zerdean, temperatura asko kontrolatzen digu, kupelan garbitasunak eta edukierak, hor ontzila hortan da oste hermetiko, eta hor, sagardo gutxi mugitzen da, ez du aizerik hartzen, eta, egin xiok daudela maiatzan, bai, baina martxuan eta apilean ere sagardo ondo dago. Bai. Behin txotx denboraldia bukatuta, pixka bai hasten zaretez, botillari begira, aurten sagardo asko, eta sagardo hori dana botillatan sartu eta saltzeko asmotan ez. Bai, poliki, ez dugu dena batin iken, lehen garai batien etzen arremioik, dena inbeste ikan, baina noain kupelatan egoten die, botella handi batin nengo baliz bezala, eta hor dago hermetiko, temperatura 9 grado 10, eta hor txen dago kieto, salduala joten gen botillatzen, joan den hastian ingenun beste kupela bat, 5.000 botellako tirada bat, eta, pozik, gure neurrian, poliki, udara, oan baino giro bigiten joan, eta euskiak asko galdetzen du sagardua. Orduan, saltzaile ona da, igualdi ona. Eta hortan segiko dugu. Zuek ere sartu zineten, ez, Euskal Sagardoaren jatorri deituran, eta, beharrezkoa zen, eta, pausu bada garrantzitsua kalitatean, ez? Bai, hori identifikazio horrekin borrokan hasi ginen 2000 urtean batzuk. Eta jentartin neunin izen hor, eta 16 urte kosta gehiago jatorri izendapen hau lortzen, sagardotegia ondeiek ere ustartu berzien, eta denak elkarrekin indarrein bergenun, eta urte asko joan die, baina nik uste identifikazio netzako bentsat oso garrantzitsu da. Bertoko produktu bat ikusten zugu, hemen mugan bizigela bertan, eta identifikazio edozin potito pure bateri denek jartzen diote, identifikazio bat guk ezin jarri jauri goe sagarrekin lani nahita, kompetentzian ere bai, karo, ez da berdina, dena sagardua kanpotik ekarri sagarra eta egin, edo hemengo sagarra egin, zuk hemen sostentatzen zu, baserri mundua, sagaztiak, eskulana bertan dago, eta berteko produktu bat eskaintzen zu, produktu fresko bat eta gertukoa. Orduan, hori, identifikazio hori, nik nahi hor dugutzen etorri. Ja, urten bigarren usta da, ez? Ja, botillatan sagardo jatorri deitura horrekin salduko duzuena, eta, jendea artean harrera horren izan du, ez? Bai, badua jendea izautzen, ja gaur denean badaki, tabernatan ostalaritzen lan inaike herri guzitan, haidie, eta guk hemen Irunen egin dugu, guen kursiluak, sagardoa eskaintzeko, 10 gradotik 12 bitarti hortan, freskoa, ez hotza, produktuak asko irabazten du, eta, poliki jendea ja zida kontuatzen, Euskal Sagardoa zer den, eta beste sagardoa generikoa zer den. Euskal Sagardoaren barruan, sagardotegi bakoitzak bere ikutua ematen dio, bertako botillako sagardoari. Zure kasuan garbi duzu ze sagardo bilatzen duzun, ze baritatekin gustatzen zaizun lan egitea edo jokatzea? Bai, nik garbi dakat, baina hemen handik urte askotoko lana da. Baritateka sagaztik aldatu behar dira, klasekoak, sailaka,
eta hor lan asko doin behar atzetik, eta, bueno, bide hori hasia dut, ne aldetikan, eta pixka bat sagartzale batzuk ine bai, eta hortan guaz, ez, pixka bat jakiteko, bueno, hemendik gainbeste, bortik gainbeste, pixka bat, oain hartaitzen gan nahiko nasketak onak, eta nik beti zatu dut, hemen guk lehen hori egintun zonaldeka da, ez, baridadeak diputazio bildu zitun eundapiko, Gipuzkoa eta Euskal Herri guzitik, baina nik uste hemen zonalde bako txien 6 bat klase, sagar, baridade, egin dugula beti, eta nik oitea lotzen nahi naiz, pixkan. Bai. Eta artek ere posturen bat edo, bueno, probaren bat egiten duzu ez, bi barietalakin, pixka bat ikusteko nola entzuten duen ez? Bai, urtero egiten dut, eta urten ere sagarra baldin mota ingot, eta jonden urtean inuen mantxonila, eta urte bi ondila, deikaragarri gustatu jendiri, sagardo argixo bate da, mehaxio, baina oso mikaz puntxo politiakin eta ondo. Orduan, bueno, oik hor daude, detalioik, eta goe probak egiten nahi geha, batekin eta bestekin ez. Eta nik uste bosei sagardo klasekin, sagardo onatelikila. Bestetik ez dakit, Iñaki nola sagasteak eta nola dauden, aurtengo, bueno, negu udaberria, istanten udan sartuko eta berdin jarraitzen dugu, euriz gainezka, ez dakit, sagastearentzat zer nolako eragin izaten alderi duen euri honek? Gehiagi da, hola. Lorea aurten pen ematen zuen, sagarra lore atea eta lore atera pilan hasi, maiatzan handik azken arte lore atetzen zuen, nahi zuen, sagarrak, nahi zuen, baina ez diola ondo igualdiak, eta ez du gehiagi hartu oso gutxi da aurten, joan den urtean gainezka ginen, gehiagi, oa gehizko zen, eta aurtengoa gutxizko, baina naturan kontra guk hor gauz gutxi posilo guin. Zuko esan duzuna udaberrien geha, Laster udaran, eta segitzen dugu kasi neguko martxan. Orduan, horren kontra, ez dago. Bai, berez ere, genetikoki ere edo sagastiek behar bada bezeria horrekin gutxixo emanen zuten, eta aparte, suertatu da, guraldiaren traba, bueno, urte gogorra orduan izanen da. Bai, beharrik, bueno, lehen gurtian egintuko segurizki zehose ongo da urren urteko ere pixkat, eta aurten ere ateako da, pixan ateako da, baina lehen hori baserrik tanta sagardo bi urtetik behin, eta saiatzen zen sagardo gehiago iten, gutxillo izango zelgo urren gurtien, eta bueno, naturan parte bat hori da, orduan horren kontra, bai, metodoak eta haidi esplotaziotan batzuek, baina alere igualdi hemen bezala atakatzen badu zaila da. Eta hola sagardotegian, txotx denboraldia bukatuta ere, zuen martxa jarraitzen duzu, zuek urte osoan duzu zabalik, eta orain zertan ibiltzen zarete? Bueno, oan jatetxe bezala dakago, erretegia bestaldia, kupeltegia bukatu da. Garbi eukin nahi dut, jende aurrien beti izaten dut, kupeltegia edo sagardotegia dela sagardo behateko, horrengatik ez dugu beste klaserik eskaintzen. Eta hau bukatu denien, oain udaran, beste plater kombinatuak eta denatik. Eta guk sagastian bat ezenik hor segitzen du, belarra mosteko zainago, igualdian noiz atertoko duen, eta sagarrari behira gutxi dago, justo-justun lehengon tratamentu bat emanen arrantzako, eta bi egun intugunak pixkatula. Justo-justun tratamentu bintzen, hortzen, doitoia, eta segi, aurre. Hemen hola sagardotegian leku paregabea duzu ere, erretegian hor, eta batipat ere atarian, atari pollita duzu, guzki pixo batekin familiak eta lagun artean zer jaten eta egoteko. Eta, bueno, pixka bat udan sartzerako, eguraldiak laguntzen duen, sagastian belarra mozten eta sagastiko lanetan lasai ibiltzen zaren, eta baita ere bezeroak bertan hurbildu eta gozatu ezatela, hola sagardotegiko, Euskal sagardoaz, eta baita ere bertan ematen dituzuen jakietaz. Horrela, Iñaki ez, denbora udo pasatzen da, eta pixo bat gauza lasaitzen dugun, udaz disfrutatzeko tenore hartzen dugun, eta sagardoa edan, da disfrutatu ez, azkenean bertako produktua dugu, eta gustura daten duguna ez. Bai, azken batien freskagarri egona da, grado alkoholikoa bajoa du, eta egonero desente jateko igualdi berotan eta terrazetan eta isita jarrita bai jakiagin edo bai utzik, nik uste edali freskagarri egona dela, gaur den sagardu kongitu di asko, ez da erresa egozen sagardore, euskal sagardoa bentsat bere neurria baitu, bere katak eta bere pasabar duzu bere ustaietik, esatun den bezala, eta, orduan nik uste sagardo bat gaur denean terrazan jartzen denak eta euskal sagardoa galdetu konfiantza baduela, ardo botil batin gertatzen den bezala. Ardo txarrik ez da.
sagardo txarrikane zertifikatuik ez da, bakarrik gustatu edo ez gustatu hori da. Txarrik ez. Ba, eskerrik asko Iñaki, eta bueno, zuek ere uda ona pasa dezazuetela. Mila esker, ondo izan. Bale, eta zueri ere bai berdin. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi.